Goizeko 11etan urtaro berri batean sartu gara, baina oraindik tenperaturak ez du bera egin. Udazkenean gaude. Adituek diotenez, udazkena hotza izango da urten eta batez ere azarotik aurrera prezipitazioak egongo dira. Gaur udazkenean sartu gara amaiera emanez azkeneko 9 urteetan izan dugun udarik euritsuenari Euskadin. Meteorologoek diotenez, udazken hotza eta euritsua egingo du, batez ere azaro eta abenduan. Hala ere, temperaturak jaisten joango dira hilabete honetan. Batzuk prest daude jada udazkeneko eguraldia jasatera, baina beste batzuek oraindik eguzkia eskatzen dute. Euritea, hotz pixka eta bernegoan pixka sartzea. Eguzki epela, gaur bezalako etxea, eta nik uste hori dala nahi diguna eta beste asko etxoke eskatzen dutera. Aldi ona, udazkenean euria eta hori ite, baina orokorrian ona. Euri gutxitia eta hotzare gutxi. Hondartzara gutxi etorri gara urten udan. Oantxe iten da ona, oain lanea jun berdeunean, oantxe, baina konformatu berko gea. Udazkena iritsi da eta hemen Zarautzen orain da mahatsa jasotzeko garaia, heltze puntura iritsi baitira. Kalitate handiko txakolina espero da aurten, naiz eta uda oso euritsua izan. Uda izan deu niko eskasa, batez ere bila eta humedadiakin, baina lortu deu tratamentu bitartez da hartzenean kosetxon bat izatea. Beraz, aurtengo udako eguraldia dela eta uzta kantitate handikoa izango da, kalitatea alde batera utzi gabe.